2006. urtean martxan jarri zen Gaztezulo. Ordu ezkeroztik 10 urte pasa dira. Horrexegatik gaude gaur Gaztezuloko haur, nerabeak eta gazteak aurtengo txupinazoa botatzen. Mila esker Gaztezuloko bidea egiten laguntzen diguzuen ondorengo guztiei, udala, haur, nerabe, gazte zein beraien familiei. Eta nola ez, bertan izan zareten eta gaur egun zareten hezitzaile guztiei. Gora Ibarra eta Bartoloa!